eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin, Sekuleo, aitor ditzagun unitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakimula, jaiko bizi zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jagoikoari, eta bakean gurean areko izakiei. Baina unita ere zaitugulako, gorazu, bere ikatuazu, goresten zuri, hauste zatu eskerratzuki. Jaiko jauna zeruko erregen, jagoeneko aitak iztiadunan. Jauna, xerobakar Jesus Kristo. Jaiko jauna, jaikoaren idoz aitara esene. Zuk entzetezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzetezu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinean jarri dizaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesus Kristo. Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren artetan, amen. Egin ezagun otoiuz. Jaiko jauna, gure pekatuek zauditutako zure semearen bihotzean, ematen dizkiguzu ugari, zure maitasunaren ondasun neurrigabeak. Iguzu, ari, gure gorespen gartsua eskeniz, bihur dezakegula zortio gondaina. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Egun haietan, Moisesek horrela hitz egin zion herriari. Herri santu zera zu jaunarentzat, zure jainkoarentzat. Ere herri izan zaitezen, aukeratu zaitu berak. Lurraren gainean diren herri guztien artean. Jaunak ez zaituzte maitatu eta aukeratu beste herriak baino handiago zeratelako. Izan ere, herri txikiena zerate. Bestela baizik, maite zaituztelako eta zuen guraso ezin eginez emandako hitza bete nahi izan duelako atera zaituzte jaunak esku indartsuz eta askatu morrontza etxetik, Egiptoko errege faraonen menpetik. Jakin ezazu beraz jauna zure jangoikoa dela egiazko jainkoa, jainko leiala bere elkargoari eta errukiari mila gizalditan barrena eusten diona. Ura maite dutenentzat eta haren aginduak gordetzen dituztenentzat, baina gorroto diotenentzat zigorra dauka. Haiek zigortzeko horrelakoak ondatu egiten ditu, berandutu gabe eta beren bizkarrean zigortzen. Gorditzazu beraz aginduak eta nik gaur ematen dizkizudan legeak eta arauak. Jaunak esanak. Jauna senide maiteok maita dezagunen kan, maitasuna jangoikoagandik bai dator, eta maite duen guztia jangoikoagandik jaioa da, eta ezagutzen du jangoikoa. Maite ez duenak ez du ezagutzen jainkoa, jangoikoa maitasuna baita. Jangoikoak digun maitasuna hontan agertu zen. Jangoikoak bere seme bakarra bidali zuela lurrera, gu haren bidez bizi gaitezen. Maitasuna badela hontan agertzen zaigu. Ez guk jainkoa maite izan dugulako, baizik harek gu maite izan gaituelako.
eta bere semea gure pekatuen pake opari bidali zuelako. Senide maiteok, Jaungoikoak gu hain maite izan bagaitu, guk ere elkar maitatu behar dugu. Jaungoikoa ez du inork inoiz ikusi. Elkar maite badugu, Jaungoikoa gurekin dago, eta haren maitasuna bere betera iritsi da gure artean. Hontan ikusten dugu berarekin gaudela, eta bera gurekin. Bere espiritutik eman bai digu. Guk ikusi dugu eta aitortzen, aitak bere semea bidali zuela munduaren salbatzaile. Norbaitek aitortzen badu, Jesus Jaungoikoaren semea dela, Jaungoikoa harekin dago, eta bera Jaungoikoarekin. Guk ezagutu dugu eta sinistu Jaungoikoak digun maitasuna. Jaungoikoa maitasuna da. Maitasunean dagoena Jainkoarekin dago eta Jainkoa harekin. Jaunak esanak. Aleluia. San Mateoren liburutik. Aldiatan Jesusek onela esan zuen, bereikatua zu aita, zer ororen jauna, gauza hauek jakintzuei eta burutzuei gorde, eta jende xumeari erakutsi nahi dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan duzu. Nere aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez da aita ere, semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Har ezazuen ere uztarria eta ikasi nigatik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzuen zuen arimentzat atseden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama harina. Jaunak esanak. Gaurkoan, Jesusen bihotzaren festaburua ari dira ospatzen. Oso egun berezia, gurean, Euskal Herrian, tradizio handia daukera gainera. Gure herrietan beti Jesusen bihotzaren eguna oso egun berezia izan du da. Esan genezake, gure kultura sortu baizen da 18. mendetik, debozio honek halako indar berezia izan du, Frantzitik aiatu zen, baina garai hartako jesuitek eta hemen gure herrietan asko eta asko, esan genezake, sustraitu eta zabaldu izan duzutela garai hartatik. Horregatik, gurean oso debozio importantea izan du da. Eta ez bakarrik gurean, eliz osoan ere gauza bera da. Cuando hablamos de Dios, podemos decir lo que hemos escuchado en la segunda epístola, la epístola de San Juan, que decía San Agustín que era la frase más importante que hay en la Biblia. Dios es amor. Dice, el que no ama no conoce a Dios, porque Dios es amor. Es una frase muy profunda en la que nos está diciendo cómo es Dios y que la forma fundamental que Dios se nos manifiesta es que nos quiere, que es misericordioso y quiere que nosotros también tratemos de imitarlo en eso. Por eso, digamos, esto lo dice San Juan en la epístola, cuando en el siglo XVII a una religiosa de la Visitación en Francia, en Paris-le-Monial, se le aparece Jesús, señalándole su corazón y le dice: he aquí este corazón que tanto quiere a las personas y que no recibe muchas veces más que frialdad e indiferencia. Y le muestra un corazón en el que Santa Margarita María de Alacoque, que era la religiosa que tuvo esa aparición, ve que tiene una corona de espinas alrededor del corazón y una crucecita arriba y un fuego que sale del mismo. Digamos, son las tres características que ella ve en el corazón. Jesús se le aparece enseñándole directamente el corazón. La corona de espinas nos recuerda sobre todo a la frialdad, a las injusticias, a los pecados. La cruz nos recuerda que Él nos ha dado la vida, en la misma para salvarnos. Y el fuego es el amor tan grande
abrasador que sale de ese corazón. Y Jesús quiere mostrarnos que nos quiere. Porque cuando vemos a Jesús en la cruz, vemos a un hombre sufriendo, sangrando, con mucho dolor, con una corona de espinas en la cabeza. No es un soberano con unos ropajes impresionantes alrededor de un ejército, en un palacio impresionante y comodísimo. Sin embargo, porque no quiere Jesús vencernos por la fuerza, por el miedo o por la impresión, sino que quiere conquistar nuestros corazones por el amor. Él nos dice: yo os quiero y doy mi vida por vosotros. Quiere que nuestros corazones sean suyos, pero por medio del amor, de la misericordia. Quiere conquistarnos, digamos, por decir esa palabra, de esa manera. No imponiéndose, no pisando, sino mostrando ese corazón que está echando fuego de tanto amor que tiene a nosotros. Y precisamente le hizo una serie de promesas que todas van dirigidas en ese sentido a Santa Margarita María de Alacoque. Todas son la voluntad de Dios de salvar a todos los seres humanos y de mostrarnos que nos quiere, que tengamos una convicción total de esa realidad. Cuando pensemos en Dios no podemos pensar con miedo, con pavor, con angustia, sino que quiere que sea todo lo contrario, que sintamos confianza, que sintamos amor, que sintamos una gran seguridad. Eso es lo que quiere Dios, por eso nos muestra ese corazón y le hace las promesas, el que hace los 9 primeros viernes, comulga y se confiesa, se salvará con total seguridad. El que tenga en la puerta de casa, cuántas casas y caseríos de nuestros pueblos tienen o han tenido el corazón de Jesús en su puerta. El que tenga en su casa, en el salón, en la imagen del corazón de Jesús, estará escrito en mi corazón y no se borrará, etc., ¿no? Una serie de promesas, todas ellas dirigidas a que tengamos esa seguridad grande de que Dios nos quiere, que nunca pongamos en duda eso. Por eso nos muestra ese, vamos a decir, un órgano vital que siempre se utiliza para el amor. Cuando ponemos un corazón escrito en un árbol o mandamos por WhatsApp un mensaje con un corazón, es una forma de mostrar el cariño que queremos. También Dios nos manda ese mensaje mostrándonos su propio corazón, que fue traspasado incluso por una lanza porque nos quiere. Eso es lo que estamos celebrando hoy y es lo que le pedimos a Jesús, que nos haga sentir ese amor y que ese amor nos lleve también a querernos entre nosotros. Hoxe eskatzen diogu bada Jesusen bihotzari, gu zaindu gaitzala, gu bereikatu gaitzala, bere maitasun hori sentiaraz eta biziaraz dezaigula. Sinisten dut, sinisten dut jangoiko eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar, Jesucristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu, eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ikaldua, gurutzean mintzatua, hila eta hogiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko ital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorri dena. Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta hien ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, mundu honetan sufritzen ari diren guztien alde. Jesusen bihotzaren maitasuna sentitu eta lagun urkoaren laguntza harki dezaten. Eska dezan
Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki Gregorio Ilurita gogoan hartuko dugu, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, eska dezakiogun jaunari. Gure jaunaren bitartez. Amen. O Dios gozo, Jesus será, gure bihotze, gozamena. Eliza osoaren oparia jagoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna zure semearen bihotzeko maitasunari, gure eskaintza zuretzat atsegingarria izan dadin, eta guretzat bekatuen ordaingarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen horrai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoikoa guztidun beti ereko hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak maitasun harriak biak eraginik gurutzera jaso zutenean bere burua guretzat eskaini baitzuen eta bere sariek zirekitik odola eta ura isuri zituen. Handi sortzitezen Elizaren sakramentuak eta gizon emakume guztiek salbatzailearen bihotz irekiaren gana bidurik, poza edan zezaten salbamenaren iturritik. Horregatik, santu eta ingelu guztiekin, goresten zaitugu, beti eta beti abesten dugula. Santu, santu, santua, Berak saldu zutenean eta
hartza zuen eta jarri guzti horretatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondon berdin kalizaturik berriz eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guzti horretatik, hau ere ogolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen egioza eta bizkuera gogoratuz, biziaren odia eta salaminaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meintasun osora Frantzisko gure eta santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizten itxaropenera joan diren gure senideak eta hildako guztiak bereziki Gregorio harritzazu zure horpegiaren argitan. Errukizak izkidu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Hore bitartez, honekin eta honekan, zuri aita jangoiko alguzu, horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan salbantzariak aginduta erakutsiari jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure eta sekultan zerana, santu izan zure izena, etorri zure errenua, egin zure naia zezeko bezala horren ere, emain gaur erkurtako gogia, zure errukiak esker, pekatutik garbi bizirik dezen, eta estuagietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure salada apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Zure gogoaren bezala, eman duzu elizari pakea, eman batasuna, errege biziko izena, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Baina zuen pakea ekarri. Jagoikoaren gildotxa, zut etzen dezu buruko bikatua, jaunak, jagoikoaren gildotxa, zuk etzen dezu Hona hemen jangoikoaren gildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren eta deituak, jauna ez da izan dion, etxea sartzeko, baino santzazpikoak eta sendatzen.
dezagun otoinuz. Zure maitasunaren sakramentu honek jauna, maitasun garra eman dezaigula. Kristorekin gero eta gehiago bat izan gaitezen eta gure senidetan bera ikusten ikas dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.